Kaixo, Arantxa naiz eta elikagai bankuan gaude. Badakite urten ere bilketa egin behar dezutela eta eskertu, zen asko laguntzen gaitu olako bilketak ere urte osorako mantentzea. Eta bai bonoekin, bai zuen bilketak eta beste bilketa batzuekin, jasotzen den janaria Gipuzkoa osoan zehar banatzen da. Eta, gonbidapena eman, ona etortzea, aldenean, ona etorri eta bisitatzea. Eskerrik asko.